arnastu, bizitza duen orok egiten duen ariketa fisiologikoa. Eta bizirik dugun zerbait da gure euskara, naiz eta noizbait arnasketa hau auspotu beharrean gauden. Hizkuntza bizirik mantentzeko, hizkuntza joerak bizi berritzeko. Kalitatezko airea beharrezkoa da horretarako, euskararen arnasguneek eskaintzen duten alegia. Eta euskararen ezagutza zein erabilera 180aren inguruan duten udalerri hauetako gazteei zuzendu zaie Arnasetik bideosormen lehiaketa. Arnasguneetako 10 eta 16 urte bitarteko gazteek haien sormena erabiliz hizkuntza ohiturekin lotutako istorioak kontatu dizkigute. Lanak euren kabuz lagun artean edo ikaskideekin batera garatu dituzte, bakoitzaren nahiaren arabera. Nik azaldu nahi nuen oso orduri jo nintzala, eta iritsi nintzanean dena gazteleraz hitz egiten zuela, eta azkenen lagun asko genitula eta pozik pasa nula eguna. Nik azaldu nahi nuen eskolako egun bat izan da, ona edo txarra izan, astelena izan, izatea kala divertigarria eta gauza desberdila pasatzea hola, eta baita ere nire ipuinak jende asko argitza gazteleraz hitz egiteulako, baina gauza asko pasatzea eta eskola egun bat oso izatea gala bezala. Presentazioan jarriet, ni ez naizela bidania gertu bizi naiz Azpeiti eta bidani arten, eta bukatzetan hau jungo naiz Azpeitia eta ni nahi nun esplikau hor pixkan nire beldurra eta Azpeitia junda nola sentitzen naizen. Nire ideia etorri izan, nire lagunak esplikatu ziaten nola izan zen behaien lehenengo eguna da buru neukinun da orduan jartzen hasi nintzen pixkat. Saitu ikasten da, nire adibidez aktuatzen eta ez dela igual ikustea kamera bat edikan zukitia bezala. Nik ikas dut, nintzen grabatzen zuna, orduan ikas dut komplikazio batxun grabatik, inbarra dira toma ifentik batzuk atetzen dira gaizki, inbarra dire berriz, komplikazio horiek. Niretza garrantzitsua da, lehiaketa hok izatea euskara bultzatzeko eta izateko gauz difentik erdaran aparte eta Bertze jendigre jakiteko nola erraten jogun gauzak, ikasteko, bertze euskalkiri buruz, eta hola. Eta gu berriz gongarera iten gidoia eta gongarera galdetzen bertze klaskukta, nola erraten zuten liatzia edo gustatzen nola erraten den eta gustugula herri berakuk izan ere ez dutela erraten modu iguala dena. Batez ere lehiaketan daudelako gazteentzat bideratuak, orduan egiten digu, guk ikasi dugun bezala gidoia prestatzen euskarazko hitz berriak, horrelako lehiaketakin gazteak kasiko dituzte hitz berriak, ikusiko dituzte bideoak euskaraz, zein jendea ez dago ituratua euskaraz entzutera, eta beraz da hitz garrantzitsua horrelako euskarazko lehiaketak egotea. Guretzat da garrantzitsua askoera horrelako lehiaketetan, ze uste dugu aidela galtzen euskara eta bultzatzeko pixkot. Euskarak aire freskoa behar du, eta zinez hartu du. Arnasetik bideosormen lehiaketaren baitan, 89 euskarazko lan jaso dira. Adinaren arabera 3 kategoriatan banatuak. Gure hizkuntzak arnasten jarraitzen du, bizirik dagoen seinale.